Ez da txorekeria gara izan hauetan jai luze eta parte hartzaile hauei eustea. Eta hoi horrela izan dadin, gaur hemen gurekin atzean ditugun eragile guzti hauek eta falta dira beste askoi esker izaten da. Askotan jaiegunetan ez gara kontuatzen eragile hauek eta elkarte hauek zenbalan egiten duten. Zelan neketsua gainea eta eskerrik gabekoa, ez ordaindua, gainontzeko guztik ondo pasatzen nahi gehan bitarten, bereiek egiten duten lana edo sakrifikazioa ematekoa da. Gizarte gero eta individualistago batean bizigea eta parte hartzea nahiko txikaxa izaten da orokorrean. Hala ere, eta berriz esaten dut, Santio jaiak bestelako adibide bat dira. 24 hasiko dira jaiak, deno dakizuen bezala, 24 bertan, Santiago egunaren bezperan izango da txupinazoa, arratsaleko 6etan, eta aurten txupina botatzen ardura Xake Joku elkarteari egokitu. Festak beti bezala, 24-tik 31 arte izango dira, 8 eguneko festak, baina elkartean, azken urte hauetan ohikoa da bezala atxeden egun bat izango. 29ak izango da aurten atxeden eguna, kuadrilen egunaren bezpera. Kuadrilen eguna Euskaliaren 90 izango da. Berrikuntza xumeago batzuk ere badia, esate bateako 27an izango da aurrentzako marrazki lehiaketa aurrentzat izan bezala, eta Berdura plazan izango da, Lezoko 11etan, eta Oria merkatarien elkarteak eraman du. Gero, aipatu daiteke ere bai, San Ignacio egunean, guardian, guardiko 12 bitan izangoan anistasunaren aldeko kantu zira. Hainbat tokitako jendeak usatutako talde batek zuzenduko du kantu zira hori, eta hainbat instrumento jotzen dituzte eta kantari. Beste berrikuntza bat dago, aurten Santioak iruditan izeneko ekimena berria sortu da aurten, eta jendeari haietan ateratako argazkiak ikusteko aukera jendeari emango diogu, eta hortara kultur saira bidaltzeko besterik ez dute egin behar, eta argazki horiek 31an, gaueko 11etan, proiektore handi baten eta hemen herriko plaza honetan, jendeak ikusteko aukera izango du. Hortarako jendeak zein beharko du, herriko festetako ekimen edo ekintzetan ateratako argazkiak bidali, posta elektroniko edo WhatsAppez. Bide elektronikoa Santioa iruditan abildua email.com elbidera, edo WhatsAppez 608 750 440 telefono zenbakira. Benigan, nola ez animatu jendea alik eta argazki gehien ateratzen eta saiatu argazki politak ateratzen, bai?